Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan izenburuan ikusi dezakezuen bezala, Google Lensen alternaten inguruan hitz egingo dugu. Hasteko, Google Lens aplikazioa Googleen ekosistemaren barruan dagoen aplikazioa da, eta gure telefonoko kameraren erabilpena oinarritzat hartuta, gauz ezberdinak egin ditzakegu. Adibidez, testuak itzuli, produktuak interneten bilatu, horrelako gauzak, horrelako aplikazioa ez da bakarra merkatuan, gehiago ere badaude gauza berdinak egiten dituztenak, Orduan, pixkat horren inguruan hitz egingo dugu gaurkoan. Beti bezala zalantzarik edo baldin bakozue, komentarian eta laukazue zalantza horiek planteatzeko, noizean behin begiratzen jango naiz zalantza horiek, eta zalantzak argitze xeatuko naiz. Hemen ikusten duzen kolorezko ikonotxo hori da Google Lensen ikonoa, Kaso askotan, gure telefonoan Googleko aplikazioen sartuta, bilatzeko barraren iskinan, normalean eskubialdean, ikonotxoa dokazue, Horren bitartez aplikazio hori aktibatu daiteke, bestelare aplikazio independientea bezala ere agertzen da, Kasu askotan telefonoan instalatuta daukagu hasiera batean, eta ez badaukagu instalatuta eta instalatu nahi baldin badugu, beti bezala aplikazioen dendan bilatu dezakegu Google Lenseko aplikazioa, Orduan, aplikazioa irekitzen dugunean, eskubialdean ikus dezakezue aplikazioa zer daukan, Ez kamera aktibatzen da, orduan, bai aplikazio hau eta honen alternatibak ikusten ditugunean, beti baimen bat eskatuko digute, eta baimen hori izango da, kamera erabiltzeko baimena ematea, Ez badiogu baimen hori ematen, ezin izango dute gauzak egin, Zergatik, telefono kameraz baliatzen direlako gauzak egiteko, Google Lensen kasuan, azpikalean daukazu bi aukera. Alde batetik buskar, bilatu, besteatik traducir, itzuli, Orduan, itzulketaren botoia sakatuta, kamerarekin ikusten dituen testu horiek itzuli egingo ditu, Itzultzeko kasuan, normalean irakurtzen duen hizkuntza automatikoki detektatzen du, eta gero, normalean, itzulpenaren hizkuntza, telefonoaren hizkuntza izango da, beraz, hizkuntza hori ere aukeratzeko aukera izango du, Normalean gazteleraz baldin badaukagu telefono, gazteleraz egingo itzulpena, baina ez badugu gazteleraz nahi beste hizkuntz batean baldin badugu, hor izango dugu aukera aldatzeko, Eta bilatzeko aukera baldin badaukagu, besterik gabe guk kameraren bitartez ikusten dugun elementu hori, lupari emandakoan, produktu hori edo elementu hori interneten bilatuko du, horren inguruko informazioa eman dugu, horren inguruko argazkiak erakutsiko dizkigu, eta produktu horiek adibidez interneten non eros daitezkeen ere eskainiko digu, Hori da Google Lensen funtzioa, Alde batetik itzulpena eta beste aldetik gauza horiek bilatzea eta horren inguruko informazioa ematea, Erabilerak aipatu ditugu, baina, hemen ikusitzazkezuen, objektuak identifikatzea, irudia aztertzen du eta elementu zehatzak automatikoki ezagutzen ditu. Altzariak, produktu elektronikoak, eta abar. Gero, bilatu hori buruzko informazioa interneten. Adibidea, txango eta landariak eta hegaztiak identifikatzea, Online dendetan produktuak bilatzeko aukera, prezioak, valorazioak, estekak, hau da, guk eskuz bilaketa bat egin ordez, Googleen sartu eta produktu honen informazioa eta produktuaren izen idazten dugu horren inguruko informazioa bilatzeko, kasu honetan aplikazioen bitartez, kamera erabilita, produktu horren argazkia atertzen dugu edo ikusten dugu, eta hori interneten bilatzen du, adibidez artifizialaren bitartez produktu hori ze produktu den identifikatu dezake, eta horren inguruko informazioa eskainiko dizkigu, hemen ikusi dezakezun bezala, prezioak, valorazioak, estekak eta denetik, Hori, pixkat
lehen komentatu dizuedana. Erabilerak alderantzezko bilaketa, bale? Mugikorrean daukagun irudi edo kartel batetik abiatzen gara, eta irudi zehatz hori Googleen bilatuko dugu, bale? Eta jatorrizko webgunea aurkitzeko balio dugu horrek ere. Vale? Bueno, hori ez dut aipatu lehen, baina bilaketa hori ere egin dezakegu, vale? Alderantzizko bilaketa, hau da, guk telefonoaren kamera erabili ordez elementu bat ikusteko, aplikazioari argazki bat emango diogu, eta argazki horretan dagoena aztertzen du adimen artifizialak, eta horren inguruko informazioa emango dugu, bale? Erabilerak lekuak eta eraikinak esploratzea. Lekua identifikatzen du, ez du bakarrik saltzen diren produktuak identifikatzen, baizik eta tokiak ere identifikatu ditzazke. Azkenean esan dizuet, sistema guzti hauek adimen artifizial baten bitartez funtzionatzen dute, eta ez ahaztu guzti hau funtzionatu alizateko, bai edo bai, interneteko konexioa derrigorrezkoa da. Interneteko konexiorik gabe, ezin dira gauzak erabili. Zergatik, guzti hau, interneteko zerbitzaretan dagoen informazioa erabiltzen duelako, behar duen tresna horiek eskaini alizateko. Horrela diseinatuta dago tresna hau. Beraz, lekuak ere identifikatu ditzazke, guk toki bateko argazkia identifikatzen eskaintzen badugu, edo kamerarekin toki bat nolabait erakusten baldin badiogu, guzti horren informazio emango digu, referentzia puntuak, horren eraikin horren historioa, edo horrelako informazioa eskuratu dezakegu honekin ere, zentzu horretan ere nahiko erabilgarria da. Webgunean historiari, ordutegiei eta referentzia kulturali buruzko datuak ematen ditu. Azkenean, bilatzen du toki horretarako, toki hortako informazio guztia. Interneten informazioa bilatzen dugun momentuan bezala. Jatetxetako iritzetara zuzentzen gaitu. Hau ere, antzeko kasu bat izan daiteke, jatetxe bateko nolabait telefonoaren kamera eta jatetxeko sarrera enfokatzen dugu, sistemak hori interneten bilatzen du, tokia edo jatetxe hori identifikatzen du, eta horren inguruko informazioa eskainiko dugu. Zeintzu diren jatetxe horre interneten dituen balorazioak, iritziak, jatetxeko webgunea honek baldin badauka, zein tokitan dagoen, zein horrita dagokan, eta horrelako edo zen informazio. Guk eskuz informazioa bilatuko bagenu bezala, baina kasu honetan besterik aplikazioarekin tokia enfokatzen dugu, kameraren bitartez, eta horrekin nahiko izango litzateke. Zentzu horretan erosoagoa da. Beharrezkoa dena edo ez, hori beste gauza da. Testu detekzioak, paperean ditugun testuak itzultzea, jarraibideak, menuak, testua digitalizatzen du, testua detektatu, kopiatu eta besteak batean itxatxiko dugu. Hau praktikan nahiko deserosoa da nire ustez, baina aukera hori ematen du. Itzultzeko aukera horrekin, testua identifikatzen du, testu hori aukeratu dezakegu, kopiatu eta gero beste aplikazio batean pegatu edo itxatxi. Telefonan gauzak egitea kopiatu eta pegatu normalen eroso izaten, baina netzako kasu hau ez da oso eroso izaten. Baina, iritzi pertsonala da orain komentatu izuena. Gehitu datak egutegiari, telefonoak gehitzen ditu kontaktuen agendan, funtzio hauek nik ez ditut behin ere erabili. Azkenean, kontuan izan behar da, aplikazioak normalean aukera asko dituztela, eta normalean ez ditugu denak erabiltzen, bakarrik beharrezkoenak ikusten ditugunak. Ordizko aplikazioak, dela gehien bat
hitzaldi hontako helburu nagusiena, bale? Azkenen Google Lens da gehien ere ezagutzen dugun aplikazioa, bale? Baina Google Lens egiten duenaren alternatibak badaude, zati batean behintzat, bale? Bueno, aukeretako bat izaten da Bing, bale? Microsoft Bing ezak izan, bale? Hemen Bing Visual Search izena agertzen da, baina hori ez da aplikazioen izena, gaur egun behintzat ez, bale? Azkenean Google Lens Google enpresaren aplikazioa da, eta Bing ordea Microsoft enpresarena da, bale? Bing ere Google interneteko bilatzaile bat den bezala, Bing ere beste bilatzaile da, bale? Eta horren izen hartu dute aplikazioentarako ere bai. Beraz, aplikazio hau bai Android eta bai iOS-en sistemetarako daukagu, bakoitzak bere aplikazio dendan eskuratu dezakegu, bale? Bertan bilatu, deskargatu eta instalatu, bale? Behin aplikazio instalata daukaguna, eskubiko irudian ikusi dezako zen bezala, bale? Bilatzeko barraren eskubialdean bi aukera daude. Alde batetik mikroa, hau da, ahotsez guk nahi duguna esango dugu, eta hori bilatuko du interneten, bale? Eta bestaldetik kamera baten ikonotxo daukagu, bale? Bueno, kameraren ikonotxo hori zapaldu ezkero, Google Lensaren alternatiba hori exekutatzen da, bale? Erabilpena oso antzekoa izaten da, bale? Kameraren esto aktibatzen da, baimena eman beharko dugu kamera erabila izateko, hori bai, eta prozesua berdina da, bale? Estetikoki eta pixkat aldatu egiten da, baina prozesua orokorrean hitz egin da, berdin izango litzateke, bale? Horren bitartez, objektuak identifikatu daitezke, bale? Online dendetan produktuak bilatu, testuak ezagutu eta itzuli, lekuak esploratu, bale? Pixkat Google Lensen aipatu ditugun antzeko aukerak izango ditugu, bale? Kasu batzuetan hobeto funtzionatuko dute kasu batean, beste kasu batzuetan bestean, bale? Kasuaren arabera. Oso antzekoa da, baina beste enpresateak eskainitakoa, bale? Kasu honetan, lehen esan dudan bezala, Bing, Microsoft enpresak eskaintzen duen aplikazio bat izango da, bale? Honekin batera, Microsoft Lens daukagumen, bale? Baina, bueno, hemen esan barra dago, Google Lens, Microsoft Lens gaur egun, ez duzue inon topatuko, bale? Ez denda, aplikazio denda ofizialetan ez, bale? Ez Androiden eta ez iOSen ja ez dago eskuragarri, Microsoftek dagoeneko esan duelako, aurten ez dakita abuztua ere aldera okorrez banago, zuzenean ja zerbitzua eten egingo dute eta ez diote zerbitzurik emango, bale? Baina, lehendik instalatuta daukatenak, oraindik aplikazio hori izan detakete, eta beste kasu batzuetan, gomendagarria ez den hirugarren aukera batekin, izan daiteke APK aplikazio edo programen bitartez instalatzea izaten da. APK hori izaten da, aplikazio hori hirugarrengo webgune batean topatzea, bale? Ez iOS, ez Androideko dendetan, baizik eta beste dozen webgunetan aplikazioa topatzen dugu, bertan deskargatzen da aplikazioa APK formatuan eta hori telefonora pasatuta bertan instalatu daiteke, bale? Kasu horiek ez dira gomendatzen, ze, Android eta iOSeko aplikazioen dendan bertatik lortzen denean, bale? Nolabait antivirus bat pasa diote, naiz eta ehunean ez da fidagarria, baina oso fidagarria izaten da, eta komentatzen duen beste aukera horretan, ez dakigu ze prozesu pasatu den artxiborrek, ez dakigu ze segurtasun daukan artxiborrek, beraz, telefonoan virus bat sartzeko aukera ona izaten da APK instalatuta, bale? Aukera ona izaten da telefono edo tabletetan virusak sartzeko modu hori, bale? Beraz, lehendik baldin bakoazo egundo, bestela gaur egun, hau ja ez dago, Microsoft Lens saiatzen adibida, integratu duten nolabait, Microsofteko, Microsoft 365, bale? 375 aplikazioan edo ekosistema horretan, bale? Ekosistema horren barruan, gauz batzuk doainek izango dira, aplikazioa berez doainik da okerrez banago, baina
claro, aplikazio horren barruan beste guztia ordaindu egin behar da, basikamente. Ez dakit zehatz-mehatz zer den doainik, baina gehiengoa ordaindu egin behar da aplikazio horren barruan, beraz. Naiz eta aplikazioa hasiera batean doainik izan, errealitatea praktikan beste gauz bada, bale? Eta erabilpena ere, oso antzeko izango da, bale? Eta lehen ikusitzen bezala, baimen eman beharko dugu kamera erabili izateko, QR-ak edo kodigo barrak identifikatzeko izango du, bingen gauzan bezala, azkenan danak gutxi gora bera aukera berdinak izaten dituzte. Kasu honetan hemen ikusten zuen dokumentuak, arbelak edo bisita txartelak atzematea, itzultzea, ozen irakurtzea, Bing ere Microsoftekoa da eta ahotsarena ez dauka okerrez banago, baina ondoren ikusugun beste aplikazio bat horrek ere badauka ozen irakurtzarena. Simplea Microsoften beste gauza batzuekin erabiltzeko aproposa, baina aplikazioa hasiera batean alde bat erutziko nuke, zeren bilatzen saiatzen baldin bazarete zuzenean, aplikazio hori ez da gertuko inondik inora, zeren dagoeneko Android eta iOS-eko dendetan kendu egin dute, ez dago eskuragarri, modu legal horietan, eta lehen esan dut zela. Microsofteko Copilot iarekin eta Microsofteko Microsoft 365 aplikazioan inkorporatzen saiatu dira. Nolabait, ez doaren arte zegoen bezala, baina gutxi horara sartzen saiatu dira. Hemen daukagu beste aukeretako bat, Seeing AI, eta honen kasuan badauka ahotsez eta hitz egiten digun aukera hori, Ingurunearen deskribapena, Android eta iOS-erako aukera izango du, testua ezagutzen du, pertsonak eta produktuak identifikatuko ditu, dokumentuak antzemango ditu, estenak deskribatuko dizkigu, taktikoki esploratzea. Irisgarritasuna eta autonomia. Eskubialde ikusak ez du pixkat adibidea, argazki bat eman diogu, eta horrek eskribapen bat eman diogu, irudia horretan dagoena identifikatuz, eta zer esategu, una mano sostiene un bar de corta uñas diseñados para mascotas, las cortadoras tienen cuchillas de acero inoxidable con un filo semicircular. Ez dut dena irakurriko, baina ikus dezakezu, hori argazki baten balin badugu, edo kamerarekin argazki atatzen balin dugu, argazki horretan ateratzen den identifikatzeko gai da. Pixkat beste, oain arte ikusitugu beste kasuen antzera funtzionatzen du, gauz batzuetarako, baina beste kasu batzuetarako nahiko desberdina da Seeing AI aplikazio hau. Eta gero, kasu honetan PlantNet daukagun aukera hau, izenak berak ja desente esaten digu, landareak identifikatzeko balio du, eta ez edozein produktu identifikatzeko. Baina, kontzeptua esan dezakegu, azken finean berdina dela. Horrez, landareak identifikatzeko balio gu, kasu honetan ere Android eta iOS sistemaraietan instalatzeko aukera izango dugu, bakoitza bere aplikazio dendan eskuragarri daukagu, eta espeziak identifikatzeko, datu base zientifiko bat ere badaukagu, eta komunitatearen parte hartzez. Azkenen, aplikazio hau komunitate batean dago, eta bertatik nortzen den informazioa komunitate horretan nolait banatu egiten da guztiok informatu alizateko. Ezin hobea da, mende ibiltarientzat eta botanika maite dutenentzat. Mendetik bueltatxo bat ematen gaudenean eta landareak eta gustatzen bazezkegu eta hauen informazioa jakitea gustatzen baten bazekegu, ze landare den, zertarako erabili daitekeen, horrelako informazio lortu nahi baldin badugu, aplikazio nahiko interesgarria dela esan dezakegu. Eta, ez dugu aplikazio honen aukera guztiak aipatuko, baina
irudian ere ikus dezakezu, nahi lokalización por el GPS, ateratzen ditugun argazkiak, GPS-eko ubikazioetan lortzen dugu, azkenean zelandare zetokitan eta ikus daitezken datu base bat sortzen da informazio horrekin, komunitateari laguntzeko, eta interesgarri izaten dira horrelako aplikazioak. Beste antzeko aplikazio bat, Seek iNaturalist, landareak, animaleak eta intsektuak identifikatzeko. Aurrekoa bakarrik landarentzako zen, batez ere, eta kasu honetan landareak, animaleak ere bai, intsektuak, pixkat zabaldu egiten da identifikatu ditzazken elementu horiek. Kasu honetan ere bai, Android eta iOS-en sistematan lortu dezakegu, bakoitzak bere aplikazio dendan, eta espezie buruz ikasteko gamifikazioaren bitartez, esploratzea, edo norentzat segurua da, eta modu interaktiboan ikastea. Gamifikazioa eta modu interaktiboan ikastea gauza berdina da. Aplikazioa jokutxoaren bitartez nolabait, irakasten dizkegu. Horrei deitzen zaio gamifikazioa. Jokuen bitartez nolabait gauzak erakustea, edo ikastea. Beste aukera bat, baina horrekoaren kasuan oso antzekoa. Eta horrelakoak asko daude merkatuan, beraz, hori ere kontu izan. Beste ia bat gauzak edo identifikatzen dituztenak. Amazoneko aplikazioa baldin baukagu, erosketak egiteko Amazoneko aplikazioa baldin baukagu, bilatzailearen eskubialdean, barratxoan, eskubiko irudian ikusik ezakezue, kamaratxo baten irudia edo ikonotxoa daukagu, eta horren bitartez, Google Lensen gertatzen zen moduan. Elementua identifikatzen du, eta bere dendan, elementuari dagoen edo ez bilatuko du, eta nork saltzen duen, eta ze preziarekin, eta horren inguruko informazio emango dugu. Baina kasu honetan, bere Amazoneko zerbitzuaren inguruko informazio emango dugu bakarrik. Ez interneteko beste dozen informazio. Amazonaren barruan, produktuak ezagutzea, haien katalogoarekin berehala konparatzea. Eta eskuzko bilaketarik gabe, azkar erostea. Gauzak asko erreztuko dizkigu, azken ez daukagulako guk ez idatzi barrik, besterik gabe telefonarekin, kameraren bitartez erabilita, produktua hori nolabait enfokatu, eta berak adimen artifizialaren bitartez, hori sisteman bilatzen du, lehenengo produktua identifikatuko du jakiteko zen produktu den, gero hori bere datu basean, bere dendan dauden produktu egin konparatuko du, eta horren inguruko informazioa itzuliko dugu, nor saltzen duen, eta guzti hori. Labur bilduz, Google Lensek hainbat funtziotarako erabiltzen du irudiei ezagutzea, baina beste aplikazioak ere badaude. Kasu batzuetan oso espezifikoak izango dira, landariak identifikatzeko, intsektuak identifikatzeko, adibidez, hori nahiko espezifikoa da, Amazoneko kasua ere nahiko espezifikoa da, elementu asko identifikatzen ditu, eta elementu desberdin asko, baina bakarrik bere plataformarekin zerikusi daukaten gauzak izango dira, logikoa den bezala. Eta, beste kasu batzuetan, pixka zabalagoak izango dira, Google Lens, Bingeko aukera bezala, gero aukeren artean, objektuak identifikatzea, testua digitalizatzea, irisgarritasuna, olainek erosketak egiteko, pixka zerbitzu ezberdinak eskainiko dizkigute. Google Lensek adibidez, itzulpenak egiteko balio du, elementuak identifikatzeko ere balio digu, segun ze aplikazio, gauza gehiago inditzazke, eta beste kasu batzuetan oso espezifikoak izango dira. Egan nahi dugunerako tresna egokiena aukeratu dezakegu. Hor bakoitzak dauzkan preferentziaren arabera, bere normalean aplikazioak instalatzeko baloratzen dituen gauzak baloratu ditzala aplikazio instalatu aurretik, eta probatu, eta gustukoena daukana edo berak bere zerbitzuetara, bere lanetarako egokien iruditzen zaien aplikazioari, horrekin geratu dadila eta erabili. Mi esker, gaurkoan hitzaldi honetan egotagatik,
ezakit zalantzarik zuen, komentarioen atalean behintzat ez duzue zalantzarik aipatu, egezu astero gai berri bat lantzen dugula, kasu honetan, aste honetan, aplikazio Google-eseko aplikazioa eta antzeko aplikazioak honen inguruko hitzaldia egiten dugu, baina urrengo astean, dagoeneko apirila izango da, baina gero aste santua, aste santu ondorerako hitzaldi berriak dauzkagu, artxiboak telefonu mugikorretan pixkat nola kuderatzeko, gestor de artxibos deitzen den aplikazioekin, eta gero SIM eta ez SIM-en inguruko beste hitzaldi bat ere izango dugu apirilean. Mila esker, gaurko hemen utziko dugu, eta hurrengora arte. Agur!